Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Iepa ikusentzuleok, ongi etorri Nafarroak munduan saiora, gaur Ainhoa Zapirainekin gaude. Zer moduz, Ainhoa? Ongi eta zu? Ni ongi ere bai. Zu zaitu Lesakakoa, ez? Bai, Lesakako. Eta ikasi dut ingenieritza informatika eta ikasi dut Iruñin. Eta orain nahi naiz egiten master bat dela Erasmus Mundus. Eta bizi izan, lehenengo hasi nintzen Bruselasen, gero Bartzelonan eta orain hemen. Eta guen bizi zara? Lesakan, mangoz, bai. Vale, eta ikasi zenun, zer ikasi zenun? Ingenieritza informatika. Eta horregatik joan zinen kanpora? Joan nintzen kanpora masterra ikastera. Delako Erasmus Mundus bat, da programa Erasmus Mundus, eta orduan joan nintzen Bruselasera. Erandia zagontzarela Iruñin, Bartzelonan eta Bruselasen. Orduan egontzara hiru unibertsitate diferentetan. Zer diferentzia aurkitu dituzu hiru tokitan? Bartzelona eta Iruñin da agitz berdina, igual Bartzelona da intensoa eta badago lan kantidade gehiago. Ikasle da jore bai. Eta Bruselasen dena da, ikusi dut, hango ambientia dela agitz liberala. Arra nahi zut, hango bertako ikaslik iten aldute nahi dutena. Nahi bazu agertzen zara klasera, eta nahi bazu ez, hori hemen ere bai. Bino handa berdintzaile. Gero ere lanak dena da bukaeran. Ez duzu izan bar lanak urtintziar. Dena da bukaeran. Eta gero ere hori eredua dena hori diferentia, hemen iten dugu batetik 10era, han iten da batetik 20era. Frantzian bezala ustez dela hori. Eta hori, ez dizute exigitzen hemen bezala. Nik adibidez, baina baitzen nula hemen Iruñin eta Bartzelonan, agitz estresatu egoten nintzen, zeba exigitzen dizute haunitz, bertan ez, bertan berdintzaile. Ez dute, nire ikusi zait aisago dela. Eta klasik nola ematen juzte? Klasik, ere, da jende gehiago, eta, irakaslik, pixkot ere dena alaire, ez dakit nola erran. Ikusten dut, hemen badela prestakuntza gehiago, eta bertan, igual dire investigadore hobik, bino benpin klasik ematerakun, ez dire implikatzen, erran nahi dut. Benpin ere irakaslik izan dituztenak ez dire implikatu haunitz. Eta esplikazioak da hola? Esplikazio txarrak, benpin. Nik enun atentzioa, ez dire saiatzen erakargarria egiten tema. Orduan, egiten duzuna da ikasten duzu, eta ikasten duzu aprobatzeko nahiz eta ez ulertu. Nik ez, bai ikasi nula, bino nere kabuz, ez irakaslingatikan. Eta bukaeran azterketak eta hola egiten dire edo? Bai, bukaeran egiten dira azterketak, eta hori, ez daude hemen bezala partzialak. Ez handa azterketa bat eta jazta. Eta lanak eta hori dena ez dizute kontatzen dena da azterketa bat. Eta rekuperazioak eta hola? Bai, bino nik izan txut, izaten txukukuk ekainan. Ez hortan. Segidan? Bai, segidan, bai. Ez segidan ez. Eske ni egon nintzen Bruselasen irailetikan otsaiera. Bale. Orduan, nik izan nituen rekuperaketak ekainan. Eta, ez, ni ez. Bino, hemen adibidez Iruñin eta Bartzelonan dire hori, gero, segidan. Bukatzen duzu semestre eta ez da duzu aprobatu, positzen duzu orduan. Eta Bartzelonan eta hola, erandiaz irakaslik gogorrakuk. Bai, askoz ez gogorrakuk. Eta Bruselasen irekigu dire, zentzu guzitan? Bai, lanak proposatzen bali matxuzu, beraiek, tira irekiguk, ez dakit nola erran.
Eta ze hizkuntza da moldatu zara be? Egia erranta ez dutula nabaitu diferentzia handirikan. Bino bai, adibidez, banun beldurra inglesakin izanen nintula problemak. Bino, azkenin moldatu nahi zahitz ongi. Erderara bezala, nik uste. Ez dutela problemarik izan. Nik uste, egiten dutela hobe inglesez, erderaz bino. Bai, nik uste baietz. Eta Bruselasen dena inglesez? Bai, dena inglesez. Gero bagenitun klase bat, bagenun hori frantzes ikasteko. Eta hori, eman nitun klase batzuk frantzesez, ere bai. Eta lehen errandiazun hizkuntza hori etzen honik hasi? Ez. Hori da gitz. Zikusten zuzai hau da? Eske da aleman eta frantzeseko mezkla raro bat. Baziren hitz batzuk, eta bueno, más o menos frantzesan gizkoa zelako, bueno, erratuntzu bale. Eta idazkera eta hola ere diferentia izan zen? Bai. Zergatik erabaki zenuen, Bruselasera joatea? Masterran programa horra estentzelako. Masterra hainbat unibertsitatek badute konbenio bat, eta orduan horregatikan, unibertsitate horiek bat juztenak konbeniok, horrazten, unibertsitate horietara joaten gara. Orduan etzen zure aukera izan, jantzinean bai da bai? Bai, hori da bai, masterra hor zelako, basikamente. Ez duen hautatu Bruselas zelako. Eta han non bizi zinen etxe batean, residentzia batean? Bizi nintzen hori, residentzia batin unibertsitatik ematen ziguna. Beraiek erraten ziguten. Bilatzen algenun piso bat, bino nik erabakinun hori, residentzia batin joatera, hori izautzeko jendia. Eta gela bat zuretzat edo? Bai, zen gela txiki bat, pribatua, hori banun sukalde txiki bat niretzako eta komuna niretzako, dena pribatua, eta gero residentziak aparte bazun hori, arropa garbitzeko makinak eta hori, eta gela bat ikasteko. Eta hor residentzikoak nongak ziren? Europakuk gehien guk. Eta gero nire masterreko jendia ere bazegon, eta nire masterran daude Europakuk, gero bertze kanpotarrak badire Mexikokuk, Asia aldekuk, eta bai. Eta Bruselaseko ekin edo Belgikokoekin egon zinen? Klasin bagenitun pare bat, bino ez genuen beraiekin solasten haunitz. Bino, bueno. Ez ziren sozialak edo? Niri dutu zitzaidan zirela pixkotixilak, eta parte ere, gero ere, nik ez dut uste, solasten zuten beraien artin frantzesez, eta ez ziren saiatzen gurekin solasten. Eta zuk inglesez edo? Bai, guk dena inglesez. Bueno, bertan bertakukin saiatzen zinen solasten frantzesez. Bino, han mundu guztiak badeki ingles erdera, haunitzek badekite, frantzesa, klaro, eta, bueno, orduan, solasten, ez duzu problemikan ez dole medikizu frantzesa. Eta nola dire bertakuk generali, nola sozialki eta hola? Tire pixko tidorrak, hori bai. Eta gero ere batzutan niri dutu zait, ni saiatu naiz beti hangukin solasten frantzesez, pixko badekitelako, nahi nulako ere praktikatu, eta segidan ikusten dutenez, kanpotarra zarela segidan pasatzen dire inglesera, orduan ez dago, hori ez dute nahi zurekin interaktuatu, eta batzutan ere ahitz idorrak. Benpin nik gure residentziako administratzailea ahitz idorra zen. Osa, ahitz, etzen... laguntzen taula? Bai, hori da, etzun nahi gurekin. Bai, hori da, basikamente. Eta ekonomikokian nola dago asunto? Nabari da badela dirua. Eta, horra nahi zut gauzak tirakitz garestik, aparte ere nik suposatzen dut dena ekarko dela kanpotikan, orduan ez dakit. Bino, jendia ikusten zenun bazula bizikalitatea gitzona. Baita ere ikusten zen jendin, kanpun bazela hori jendia bizitzen, bino ez hainbertze. Eta hango hizkuntzak eta hola, hizkuntza batutxa, frantsesa edo gehiago badire? Dago frantsesa eta gero dago nederlandes bezala, da mix bat, bino bai badire bi ofiziala. Zonaldin arabera izanen da ez? Bai, hori da bai. Eta ze zonaldetan hitz egiten da? Ustez hori, Bruselasen hori egoaldia ez. Ekialde. Ekialdea hori. Ekialdin ustez bai etzor. Eta zaletasunak eta hola, bertako jendien zaletasunak eta ikusi zen itun? Zerbeza date haunitz. Gehiago,
eske bada turismo haunitz. Orduan, ez da ez genuen oportunidaderik ikusteko bertako jendia. Bertako jendia ikusten genuen batzutan hori kafeteritan. Badire jendea haunitz joaten da kafeteritara ikastera, irakurtzera dendikan. Bino, ez genuen ikusi zerbait espezifikoa. Orduan bertako kultura eta hola, ez zenuten honitz ikusi? Ez, behai gehiago unibertsitate bizia, hori bai. Unibertsitatean bazuten gauz bat egiten zutela, zela, deigarria zela, bazituzten klubak, eta klub hauek joaten ziren kanpora manifestatzera, pues igual, munduko hori problemak eri buruz. Adibidez, hori poluzioa, poluzioaren gatikan, animalin, hori gauzei, osazakit. Orduan politikoki implikatuak ez? Bai. Bai, eta gero ere, bai hori, politikoki, bai. Eta han, hola, kirolak edo haunitz segitzen dire edo ze kirol mota edo? Nik benpen ez duen ikusi hola segitzen zen ikan zerbait hola ez. Bino bai badekit hori ziklismoa zerbait hola, ez dakit, ez dut enun ikusi hola. Eta kultura aldetik musikan adibidez? Musika konkreturik edo ez zegoen? Ez. Ez dara? Ez duen ikusi. Hola, berexirik hola kulturan ikusi dutena izan da hori adibidez. Egu berritan, dena da, igual hasten da, azarun jasten dire dena. Dena jartzen argiak, zentroa da dena ja baute merkatu bat ina, da, pifostio bat, bueno, Jesu kustona. Da superpolita, da ipuin batin bezala. Eske, da hola. Eta bai ere ikusi dutela txirela hori erlijioki nik uste bai ez direla hori. Katoliko? Bai. Eta joaten direla mezara eta... Bai, nik uste bai ez. Elizaten dago. Bai. Eta kampuseko mundua, residentzeko mundua, nolakoa zen? Zuria? Nik nola banun gela pribatua, ez da ez nun enitzen komunikatzen bertzen ere bizilagunakin. Bali baziren ere masterrokuk bai, bino bertzela ez genuen oportunitateek. Bino, residentzia berak bazun eraikuntza bat, non zeuden konpartitzen zuten denak, sukalde bat eta komunak hori. Orduan, horrat joaten ginen gu, arratsetan besta egitera edo hori afaltzera, beraiekin batzutan, gure masterrekuk hor zeudelako ere. Orduan, horri bai zautu genula jendia, eta gero, hori, hortziletan eta laruntetan beti bazen zerbait, igoten ginen horre daten, eta jazta, besta egiten, bino hor bertan barrenen. Eta nolakok dire bestak? Hemen gukin konparatuta, adibidez? Hemen gukin konparatuta difentik. Hemen han hasten dire goiz besta egiten, hasten dire zortzitan do bedeztan hola ja edaten. Eta normalen joten txire pabetara, orduan egiten dute hori, zerbeza unitzedan. Badire toki espezifiko batzuk non saltzen diren, igual 100 bino gehiago tipo zerbeza. Eta orduan egoten txire, jendia horrezkatzen du zerbatxe, edaten du, eta bueno, zemaz. Eta prezioak teula? Prezio garestik. Bai? Garestik, bai. Askoz garestikuk edo? Bai, askoz garestikuk, mino zerbezare da hobia, mengo mino. Batxire, eske batxuzu aukera pila bat, orduan, eta aparte, gu ginelako Erasmus, lehenengo egunin unibertsitatera joan ginelikan eman zizkiguten bono batzuk. Orduan, joaten garelikan pub edo diskoteka batera genuen deskontua. Orduan, klaro, aprobestintzu. Eta janaria eta horrela? Bertako janaria? Janaria, hori, bertako janaria ikusi nuen gauz bat, hori hitz tipikoa dela, ostrak, hola, kazula batin ostra batzuk, ez nitxun probatu, Gero ere hori txokoltia, hango txokoltia dela hitzona, eta zerbeza. Eta gero, janari baina baitu nula, hori difentzia hemen gukin, janari kalitatea. Hangoa niritzitzen gustatu duze, eta batez ere nabaitzen nuen pila bat horretan, barazkitan eta frutan. Dena da egitza artifiziala, ez du gustorikan. Eta dendetan erosten zenun barazketa hola? Bai. Merkaturik da hola? Gure itxe ondun, ni bizi nintzen tokin etzegon merkaturik. Bizi nintzen hori, eta aparte bali mazen merkatua ere izan nintzen egitz garestia. Eta hango bizi antolamendua nola da? Lanaldiak eta hola? Lanaldia itxitzen txuzte dendak eta horrela agitza budo. Adibidez, bitu Carrefour hemengoa, hemen itxiko da bedeztan, han itxitzen zuten 8 egunero, eta gero igandetan toki guztietan bezala itxia.
Bino hori, eta gero ere denda handiak zentrun adibidez, turismo dagoen tokiin, gehien bat, dendak itxitzen ziren segidan, bedeztan ja, hasta hori, marka famatuk eta hori, Inditexeko enpresa guztiak ere, dendoiek, denak itxitzen ziren segidan. Konpatuta hemen egoten da gehiago denbora. Zakit. Eta bizi gehien da kanpun edo gehiago barrenin? Nik uste gehiago barrenin, nik benpin barrenin, zeba da Bruselasen dena dago iluna den guztien, ez duzu eguzkia baldin badago da milagro bat. Eta da pixkot, deprimitzen zara pixkot, zeba da denbor guztien nola jala niotua, eta negun iken du hotza handitz. Batzutan elurra egiten badu dago da superpolita. Binez normalki ez du egiten, egiten badu elurra, gero horrengo gunin nahi deurila eta joaten da elurra. Pixkot. Orduan nik uste gehiago egiten tela barrenin. Baziren egunak ez gola inorkalen. Eta azte euro izan da. Eta ez egiten dute barrenin telebista ikusi? Bai, suposatzen dut hori. Ez zuen ikusi? Ez zuen ikusi. Eta kaleko aktivitatikola, bere ziren bat? Bat juzte, nola Bruselasen bada munduko jendea honitz. Bada ere kanpotarra honitz. Orduan, iten juzte evento batzuk. Adibidez gu egon ginen Dibalin, dela hori Indiako evento bat iten dutena, eta joan ginen horrat, eta superpolita. Gainera, zen negua ere erran barra da, eta Jesu Kristo notza, nik ez genuen aguntu honitz, zera izun Jesu Kristo notza. Eta hori, agitz, Indian baldin manik ginen bezala, ziren postuk, eta hori. Eta hori iten dute, hainbat kulturakin iten dute hori. Orduan hori ongi dago. Orduan kanpotarrak ongi integratzen dituzte beraien? Bai, nik uste baiet. Gainera, izan eta hori, gainera, Bruselasen dago Europar batasuna, orduan. Hori horregonta, nik uste, espero dutela kanpotarrak egotia. Orduan, bai, igual, egonen dela, ez dakit, kasu batzutan, kasu espezifiko batzutan. Adibidez, gu joan ginen ostatu batera, eta nik bat jute lagunak irela indiakuk. Eta, etziguten utzi sartzen, etzieten utzi sartzen beraiei. Orduan nik, da kaso puntual bat, ez dakigu, ez etziguten erran. Bino, klaro, da kaso puntual bat. Ez dakit, igual zen rasismo pixkot, bino ez dakit, ez ezin dut generalizatu. Eta erran diazu Europar batasuna bertan dagoela, eta nola ikusten duzu Europar batasuna? Nola? Generalin ez egoitza eta hola. Egoitza? Bai, da Jesu Kriston gauza hola. Gainera, resaltatzen du, dena, dago justo zentro aldin. Orduan, zentroa da dena hori, erdiaroko eraikuntzakin. Eta gero dago, Europar batasunan eraikuntza dela, da aro bat bezala eta dena kristalerakin, eitzen dira. Eta horrat joaten jire hau niztan, hor gainera egon zen hori, ginen zentrun edo ikusi genuen, manifestazio bat hori poluzioari buruz. Eta joaten jire horrat eta goten jire zen pila bat jende egon zen hor. Nik uste dela egitzen involukratu duke gauzoiek. Eta hirian ikusten da, errandeazu arkitektura notatzen dela, ikusten da desberdintasunak? Bai. Ikusten da, orain nola hasi diren ja modernizatzen. Erdialdin? Erdialdin, ja gero, dago hori, erdialdia dela Gran Plaza eta inguruk, eta gero jazten zara kanpora atetzen eta dena da jazten dire modernizatzen. Bino egia da, badirela zonaldik, ni bizi nintzen XLS-en, dela hori egoaldin, ustez, eta hor itxik ziren olatire bajuk, eta, hango etxe tipikoa dela horrela hori, bautela teatua. Ez dakit, izautzen zuen Brujas, iria bai, hori, hola berdina da, orduan txiki-txikia. Eta bertan zeleko ikusten ditu, Bruselasen? Bruselasen, zentroaz aparte, gero joaten ginen batzutan hori kanpora, ondoko herritara, egon nintzen Dinant eta Brujasen, eta, Brujas superpolita, iden du Amsterdam, badua antza handia, eta gero Dinant da herri txiki bat, badula fuerte bat ola menditon torrein, eta, badu da
erreka bat eta hor bi dago banandua. Txiki-txikia, haitz polita. Eta difentzik ikusten ziren herritatik hirira. Bai. Bueno, turismoz aparte, oza, Brujas dena kanpodarrak nik genuen ikusi bertako inor. Eta difentzia nabaitzen da hori arkitekturan. Zeba, Brujasen, igual, ni egon nintzen tokin behinpin ez nuen ikusi edifizio modernorikan. Denak ziren, hori, hanguk, bertako lehenagoko itxik. Eta herri txiki horietan, bizimoda iguala izan nintzen. Bai, nik uste hori iguala. Dinanta txikia izan eta igual hemen bezala. Osea, ez egon jende haunitzik dinantera joan ginelikan ez egon inorka lehin. Turista batzuk, pino jazta. Eta nik uste lesaka bezala izan nintzela. Eta Belgikatik atere zinen edo ez? Ez, nintzen atere. Eta Bruselasen, errandia zu etnia toba direla honitze. Bai. Eta zonaldetan banatzen dire, edo denak? Badire zonandi. Badire adibidez Pakistan eta Indiako jendia dago hori iparraldin. Eta gero, hori badekit dagoela hor, nio ez dakit, bertzikia ez dakit. Bertzin ja da pixkot homogeneo gehiago. Eta zu nora sentitu zara, ongi hartua edo? Bai, nik uste baietz. Bai, nik uste baietz. Gainera, nola erderaz bazekiten zen agitza isa, adibidez... Bertakuk bai, gehienak bazekiten erderaz. Bai, eta bada erdaldun pila batan. Eta, bueno, zen agitza isa, adibidez, nik ireki barra genuen banko bat, kontu korronte bat ireki barra genuen, eta han lagundu ziaten pila bat, klaro, nahiz eta inglesa jakin, gauzoiek niri ditzitira seriuk, eta, ostras, eske galtzen zara, hainbertze paper hartin, eta, klaro, derrepente agertu zen, neska bat bazekila erderaz, eta, ostras, gainera bertakoa Bruselasekoa, eta, ostras, eskertu nuen pila bat. Hemen Euskal Herriko jende honitzoa? Ez nun, nire residentzian baziren Bizpairu. Bino ez genuen inoiz koinziditzen, ez dakitzu, ez. Nio bai erraten ziatela, bai badire Euskaldunak ez dakizet, bino ni, klaro, ez nun inoiz koinziditzen. Ez zinen hau inoiz egon? Egon nintzen, egon nintzen, behin koinziditu genuen, eta gongine solasin, eta justo entetu nintzen zela nire lagun baten, hemengo lagun baten laguna, eta ni, ostras, eski imaginatu, eta orduan, bueno, sin más, hori. Bino, gero denbor gehiago pasatzen nuen nik nire masterreko jendiken. Eta nola mugitzen zinen? Irian? Metroz? Autobusez? Autobusez eta metroz. Eta gainera hor da, Bruselasen baute batkire laguntza unitz ikaslentzat eta 25 urte bino gutxiko jenditzat. Eta adibidez, 25 urte bino gutxiko bali matxuzu, baduzu bono bat transportina, 50 euro pagatzen txuzu urtin, eta bazu transporte guztia, montatzen altzara, denin osatran. Bai, dena, trenin, metroa, autobusin, denin. Eta hori dago aitzongi. Gero ere, gaztia zaren ez ere, batxuzu, ikaslea ere bali mazara, batxuzu museu gratis, deskonto honitz, pila bat gauza. Eta Brujasera eta hola, ere autobusez joan zinen edo? Joan ginen trenez. Eta trena ere hori. Sartzen da barainen? Bai. Bueno, bazu limite bat, badu rango bat, bueno, bai. Eta errandiazu bestaz, errandiazu pubetan gehien? Bai, joan ginen behin diskotekara, bino diskotekak hemen bezala, igual. Gero diskoteka honitz badire edo? Bai, bino da hemen bezala, berdin. Ez da aldatzen deuze. Eta gazte jendik, zeiten du pubetara? Nik uste gehiago jaten dira pubetara, zeba da bertako girua. Eta nik uste ere merezi duela, ze behin zaudela hor diskoteka goizutu guzitan. Eta hango pabak badute xarma bat, da hitz bertako estilua. Da agitz hori industriala edo alternatiboa, ez dakit nolaran. Bino bai, dago hitz ongi, badute bereien hori esentzia. Eta mendik joaten den pertsona bateri, ze gomendatuko zenion Bruselasen edo Brujasen ikustea? Brujasen, eske sartzen zara eta ja ikusten duzu ingurua. Bruselasen, erranen nuen hori joateko zentrora, Gran Plaz eta inguruk galtzia bertan. Zeba beti arrautzen da zerbait hor. Orduan, gehiago ez da ezin dut erran, inun hori turismo. Mundu guztik egiten duna. Ez, orduan ez dago bereziki zerbait. Berezirik ez zuen ikusi, Ez, berezia ez.
Bino, turista guztiak egiten dutena hori. Eta anekdota berezirik izan zen? Anekdota berezirik? Pues ez egia landa. Eta guain hemendik aurrera ze plan dituzu, ze pentsatu zu? Bueno, guain falta zait bigarren urtia, masterran, eta bigarren urtia egin barra dut Parisen. Eta bertan ere tesia hori, bertan ere hori, eta hori da nire plana. Sonki segi, Eskerrik asko. Xaloa Telebista, zure eskura. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.